hau idaztean sentitu dudana, deskubritu ditudan lekuak, moduak, idazkera, oso berezia izan dela liburu hau idaztea, ipuin hau idaztea, bai. Eta, pozik nagoela horrekin. Eta hori ere, sari handi bada, bai. Protokolo soziala jarraituko bagenitu, esan beharko nizuke, Alain Agirre naizela, 1980ean Bermion jaiotakoa. Baina ez dakit horrek aurkezten nauen, orduan, gaur esango dizut, naizela altzarizarren artean, animaliekin eta landarekin berbetan, eta gerora kontatzeko gezurrak, benetako gezurrak, importantea, asmatzen dabilen hori. Protagonista apur bat nire antzera, mueble zaharren eta arbolen arteko mundu horretan bunkertzen da, ihes egin da, berarentzat zentzurik ez daukan hiri lan modu horietatik, ez da? Kalte egiten diote, arrakalatzen doa, harik eta apurtu egiten den arte, ez da? Orduan, apur bat, ipuinak hitz egiten du, testu inguruaren eraginaz, eta inguru hori gure benetako beharrizanetara egokitzen ahalegintzeko garrantziaz. Bai, nik adibidez asko gozatzen dut, noizean behin, haur literaturako lanak irakurtzeaz. Eta beste geruza batzuetan sar naitekela sentitzen dut, eta horrek ez du esan nahi, haur literatura egon behar ez denik. Importantea da, nire ustez, idazten ari garenean irakurle horren ezaugarriak, gaitasunak, interesak, mundua, ikuskera kontuan hartzea. Baina, era berean, literariotasuna itzali gabe, ezta? Orduan, niretzat desberdina da, aurrentzat, helduentzat idaztea, baina bietan saiatzen naiz literatura egiten. Kodigoak aldatzen dira, behar bada, baina niretzat literatura egitea da funtsezkoena. Galdera hau adibidez, ezta? Galdera konposo hauek ez dut jakiten zelan erantzun. Ez zaidalako behar bada horren beste interesatzen erantzun hori edo behintzat nik erantzuteak, ezta? Adibidez hor, Arantxa Urreta Bizkaiari entzunion, ez dakit nori entzun ziola, esan ez batzuk txoriak direla eta beste batzuk ornitologoak, ezta? Eta apur bat hori esango dizut, eskakeatzearren galdera erantzutetik, nik idatzi egiten dudala, eta badaudela beste aditu batzuk idazten den horretaz analisi bat egingo dutenak. Alde batetik, realistak izan beharra daukagu sostengu ekonomikoagatik, ezta? Ezin dalako, bestela sortu. Bestalde, liburuari ere, saritzen den liburu horri, bultzada ematen dio, beste bidean lagundu egiten dio sariak, ezta? Eta behar bada, ez dakit horren beste esaten duguna, baina importantea da niretzat, sariek, ez dakit, lehiaketek, diru laguntze orokorrean, publikotasunetik egiten diren ahalegin horiek, kultura babesteko eta zaintzeko, nik uste ematen diotela, herri mailan ematen digutela, sentsazioa inporta duela kulturak. Ematen diola prestigio soziala. Esan behar dizut askorik ez daukala
ez da? Orduan, bueno, hori importantea da. Bai. Animatzen dut, gonbidatzen dut jendea, idaztera orokorrean eta listar dira beren lanak aurkeztera. Ez dakizuta, ze pasako den. Niretzat adibidez, Eurita Ateri ipuin hau, modu berezi batean sentitzen dut. Apur bat trampa litzateke trampa da, hori izatea, ze idazten duzun testu oro, sentitzen duzun momentu horretan, ez dakit, bidearen ezinbesteko geltoki, baina bai esan, niretzat ipuin hau idaztean sentitu dudana, deskubritu ditudan lekuak, moduak, idazkera, oso berezia izan dela liburu hau idaztea, ipuin hau idaztea, bai. Eta, pozik nagoela horrekin. Eta hori ere, sari handi bada, bai.